Neu izaten naiz zuen etxeetara joaten dena, ozeanoaren bestaldera, gaur ostera, neurera etortzeko gonbitea egingo dizuet. Ni bizkaitarra naiz, Durangaldekoa, paraje ederra da, ez da? Badaude ere hain ederrak ez diren aldeak, baina tira hau nire etxea da. Horraitik, gaur, hainbeste maite dudan bazter honetatik idatziko dizuet. Diasporakideok, badakizue hauteskundeak datozkigula. Orain Madrilerako eta maiatzean Europarako, Nafarroarako eta foru eta udaletarako ere bai. Oso importantea dira Euskal Herrirako Espainian gero eta indar handiago hartzen ari den fasismoari aurre egin behar diogulako, eta horretarako modu bakarra dago. Batuta egon behar dugu, herri bezala batuta eta geu bezala euren buruaren jabe izan gura duten beste herriekin, elkarrekin. Horregatik, zuokin nagoenean beti esaten dizuet, ni hor enagoela alderdi bezala, ni hor herri bezala nagoela. Eta horregatik ere, orain eskatzen dizuet, botoa emateko, baina botoa emateko herri bezala. Hori bakarrik, herri bat garelako, 8 lurraldeko herrialdea. Beste barik, eskerrik asko eta laster arte.